Egun hon ikusentzuleok, udazkenean sartu gara eta giroa ere halakoxea daukagu, udazken beteko giroa. Une honetan prezipitazioa gehien bat itsasertzetik gertu daukagu, baina datozen orduetan pixkanaka Euskal Herriko barnealderaino ere iritsiko dira eta ekaitz puntu bat ere ikusten dugu bereziki mendi kontretan. Haizeari dagokionez, nahiko bizi Ipar Isurialdean mendebala eta Ebro ibarrean bagurrina ziertzoa ere nahiko gogor dabil. Termometroei dagokionez, fresko daukagu une honetan, bereziki Euskal Herriko barnealdean, 7 gradurekin hasi dugu eguna hainbat txokotan, Gasteizen, Iruñan, Lizarran esate baterako, gerora beroenetan aldaketa handiegirik gabe, 20raino iritsiko gara Tuteran, 19raino Iruñan, 16 fresko baita Gasteizen, eta Ipar Isurialdean aldaketa handiegirik gabe, 18 mantenduko ditugu Bilbon, 17 kostaldean, Donostian, baita Baionan ere.